35 urtetan garaiak aldatu egin dira eta honekin batera euskararen erabilera. Zorionak euskaltegia. Zeinek esango zaban, 85ko apirilaren lehengo egun hartan, 35 urte beranduago euskaltegiak horrela jarraituko zabala. Eta 35 urte jardun horretan betetzea bada nahikoa merito zorionak emateko. 35 urte hauetan, zure magalian batu garen guztiok, etxeko sentitu gara, familia bat osatu dugu. Euskarak batu gaitu danok, ikasle, zein irakasle. Zenbat barre, negarren bat ere bai, bizitza oso bat. Niretzat euskaltegia lagun arte handi bat eta familia eder bat izan da. 35 urteetan gauza asko bizi izan ditu euskaltegiak. Garai hobeak eta txarragoak, baina beti jakin izan du aurrera egiten. Zenbat denbora, 35 urte. Zenbat gauza ikasi dugun, ezta? Zenbat jende berri ezagutu dugun. Zurekin batera hasten joan gara. Zurekin batera janzten joan gara. Bai ikasleok eta bai irakasleok. Hemendik 1000 kilo zorion berarentzat eta baitza urte guzti horietan bertatik pasau diran ikasle guztieri be. Zorionak euskaltegiari, zorionak irakasle guztioi eta zorionak 35 urte hauetan euskeria ikasten ibili zareten guztioi. Zorionak udal euskaltegiari, Eibarko udal euskaltegiari eta eskerrik asko udalari, eskainitako babesagatik hainbeste urtetan. Eta aurrera begira zer? Nik espero dut beste irakasle batzuk eta beste ikasle batzuk etorriko direla eta euskaltegiak beste horren beste urte betetzea. Zorionak lagun. Zorionak. Zorionak eta laster arte. Zorionak eta eskerrik asko Eibarko udal euskaltegiari. Zorionak guztioi eta urte askotarako.